bera, ondo sentitzen naz. Gehiago asfaltora egonaz dedikaetan azkenengo aztietan, baina mendixalde baterak itxi barik, eta egisa esan antzola etortia beti guztetan jat, orduen, dana emuten. Goiz pasa bat itxia, buelta polizia itzen dugun, uran izak emuten da berrespeta hui dagoela eta disfrutatzera. Disfrutatzera, Antzolara etortzen gara beti asmo horrekin, ahalik eta onduen itxera hori bai, minik ez dugun hartzen duztu lokatzan esiente dagoela, baina disfrutatzera, hemen beti ondo. Emakume mugimenduko taldean gatoz eta, disfrutatzera eta parte hartzera. Egon aldiz natorrela eta, disfrutetan eta, Disfrutatzera, beti bezala. Ja, aspaldiko parte egin barik lasterketa hau, beti animatzen eta berrontxe gualdi honakin disfrutetan. Disfrutaitea lehenik eta behin, eta gero aurreko urteko denporia zeu egoketan du, ez? Aurten bi aizpak batera ingozu, ezta? Bai, aurten hoixe da. Aizpa artean disfrutatzea. Elkarren konpainiaz eta lokatzaz eta... Erten eta bukatu, jazta, bestik ez, disfruta. Zaiak eratxoa ingozu igual, podiumera iristeko, no? Eta pentsa, atzetik igual, baina aurretik ez dut uste. Karreria itxiakin eta gero baski baton bat jausten ban eta errekuperatzen dagune bator kombinatu ditugun bateaz. Bai, lehenko aldiz. Esperientzia barritxo baten bila. Bergarako taldetxo batekin, emakume taldetxo batekin batera ibilinaz, eta bai, ezautzen dut. Ezik ez da, bilur gehiago mutazten ezautziek, eros ezautzie, baina bai. Alik eta onduen itxera eta disfrutatzera. Ondo entreneuta zatoze? Lesinuak auki ditu nik bidean, eta, ez nator oso ondo preparatuta, baina disfrutatzea gozia. Jala urte asko bertan lortu nahi lehenko garaipena, eta ordutik urtero etorri nahi, ez urtero, baina iso urtero, eta netako da kalendarixuan ondo bana behintzat klabe. Iungo helburu bari gatoz, ez da gizentzuk hartzen horien parte, gisa esan, baina ez gatoz horrei begira, así que helburua disfrutetia. Karrenetara dana emuteko, gero apurra lehen hau edo berandu, baina dana emuteko, eta bai, ia jarraian datoz, arrasate datorren hastian, eta disfrutatzeko egunak hori da. Baina laugarren aldizia. Orduen ja parajiak ondo zauketa itxuzue eta ja truko danak bakitzue. Gogorra bukaeran eta bajadan azkenengo aldapatxo hori, baina bestela ondo, politxa. Ibilbide hontan lokatza beti egoten da, así que hori asegurauta daukau. Baina, espero dugu behintzete goizen eguzkizia egoten bada, behintzete alde hortatik gustora itxia. Jauen hastiekin eta holan gaur suerte darra dauko giro ona, ikustilientzako bebai gora eta jateko giro darra gongo da, así que disfrutatzea, bai. Lokatza gustatzen jaku eta ipurdikoren bate hartzen dugun eta aurrera. Aurreko urtean lagun batek ne aurrean ez gintzen joelako da, baina, bai, disfrutatu da, kitxo. Oinjala bi astetorri nintzen eta aurkitu nahen gauzak gara izan lokatzka entitate bastante importantia. Kontu zibili bier orduen. Bai, hori da. Bakotxa torri gare batzuk bergaratik, ez datuk arrasatetik, ni atxabaldatik, eta oin elkartu gare, eta, ze urteten dauen. Beti izaten da test politxe ikusteko zelan zauzez, die karrera motzak oso esplosiboak, beti egoten da maila, orden politxe izaten da, ikusteko bakoitza norberan nun dauen, eta bai, politxe. Ongi etorri ikusentzuleo Kantzulako 8.000 lasterketaren 13. edizio honek eman duena jasotzen duen armailatik saiora. Horra, gazteen irudiak, gazteen irteera eta gazteen helmuga ikusi dozue Burgosko Lukas Gomez izan zen gizoneskotan onena, emakumezkotan hor ikusi dugu Nerea Badiola Bergalarra helmugara sartzen. Hain zuzen, 3 onenak nabarmenduko ditugu Lukas Gomez Galarza, Samuel García eta Ander Arribas mutiletan. Emakumezkotan esan dugu Nerea Badiola Bergalarra izan zela onena, Lide Lizeaga Urnietarra izan zen 2. eta Magi Torres Antzularra 3. Horra lasterketa aurretik, korrikari egindako keinua eta horra irteera puntua. Aurten ere antolatzaileek segituan saldu dituzte dortzal guztiak eta ikusten ari zareten taldetzar horretatik 269 lagunek lortu zuten
lasterketa amaitzea. Guztien artean azkarrenak, gizonezkotan Inigo Alzola Gordoa Arrasatearra, emakumezkotan berriz Aramatik etorritako Maider Unanue Aranburu izan zen onena. Horiek irabazleak, baina entzun dozue lasterketa hasi aurretik, zenbatek nabarmendu duten berba berbera, disfrutatzera etorri ziren asko eta asko, eta ikusten dozue zelako eguraldia izan zuten zapatuan. Lasterketa hasi eta hasierako kilometrotan behelainoa, baina irimo tontorrean ikusi dozue batere lainorik ez, eguraldi ederra izan zuten zapatuan, ibilbideko zati asko lokastuta hori bai, eta horre ikusten ari zarete hasierako taldetxoak, bai gizonezkotan eta bai emakumezkotan, irimoko gurutzera bidean. Horra Inigo Alzola abantaila hartu zuen hasieratik, lasterketak gogorraztea gustatzen zaio, eta bakarrik egin zuen proba guztia. Ordurako Irimoko gurutzean jendea zain, eta irudiotan dozuen gizonak 5. aldiz jantzi du Antzulako txapela. Pentsa, 13 edizio egin dituzte guztira, horietako 5 irabazi egin ditu 2015, 2016, 2019, 2024 eta 2026 urteetan jantzi du txapela. Atzetik Aimar Larrea, azkenean etxeko lasterketan parte hartzea erabaki zuen Antzularrak, urte hasieran ebakuntza txiki bat egin behar izan zioten, apendizitis bat tarteko, horrek denboraldi hasiera hau apur bat baldintzatu egin dio, baina etxeko lasterketan egongura izan du Raos taldeko atleta Antzularrak. Eta haren atzetik, 2. sailkatu zen, Beñat Ibañez Zumarragarra ikusi dugu, eta ondoren etorri ziren gainontzekoak ikusi dugu Iker Agirregabiria, talde horretan lehenengoa haren atzetik Josu Urrestarazu eta baita Xuban Munioz guren ere. 10 onenen artean sailkatu ziren korrikalariak ikusten ari gara, eta hain zuzen ere 10. postu hori Antzular batek bete zuen Mikel Arregi, irudiotan dozuen gizona. Lasterketa polita egiten, beti gorakoan, haren atzetik 130 zenbakiarekin Markel Iragorri, gero atzerago etorri zen. Hortxe pasatzen ikusi dozue Mikel Arriola Elespuru atxabaltarra, poliki, aurpegi ezagunak, debagoienekoak asko, eta segituan ikusiko dugu lehenengo emakumezkoa behetik gorako tarte horretan, Alzolak moduan Maider Unanuek ere bakarrik egin zuen lasterketa, emakumezkorik ez zuen izan inguruan, eta gizonezkoetan baino alde handiagoarekin nagusitu zen Unanue, izan ere minutu eta 50 bat segundu atera zizkion Irati Larrañagari, gizonezkoen kasuan Inigo Alzolak ordu bat 4 minutu eta 57 segundotan geratu zuen erlojua, eta 23 bat segundutara etorri zen Beñat Ibañez. Horra, lehen aipatutako lehenengo emakumezkoa, bakarrik Irimoko gurutzera bidean, Maider Unanue Aranburu. Ordu bat 20 minutu eta 50 segundu, Aramako korrikalaria, ikusleen txaloak jasotzen, atzetik nahiko gertu Irati Larrañaga, Usurbilgoak ordu bat 22 minutu eta 34 segundotan geratu zuen erlojua, eta arekin batera zetorren 3. egin zuen Miren Bastida. Azpeitiarra da irudiotan dozuen korrikalaria, podiumeko 3. koskara igozena, eta hemen ere etzen alde handirik egon. Minutu erdi inguru atera zion Irati Larrañagak Miren Bastidari. Venga, neska, que se me ha dado. Venga, Kimi, va. Venga, ánimo. Venga, opa. Venga, burra, sí, hombre, venga. Venga, hoy no se sueña, venga, sigue, venga, tope. Venga, apa, venga.
egin dezagun lasterketan aurrera, etorriko gara osterarere irimoko gurutzera, baina horra, mintegi gaineko azken maldan 9 kilometro terdiko ibilbidea eginda, Inigo Alzola 50 segunduko abantailarekin tarte honetan, 50 segunduko aldea zeukan Aimar Larrearekiko. Aimar momentu horretan bigarren zijoan, baina gertu zeukan Beñat Ibañez eta goitik berakoan Beñat Ibañezek aurreratu egin zuen Antzuolarra. 50 segunduko aldea, minutu bateko aldea gutxi gora bera Alzolak Ibañezi, eta tarte hori irudiotondo zuen korrikalareak txikitu egin zuen Antzulako helmugan 22-23 segunduko aldearekin iritsi zelako Alzolara, baina goiti berako bide hori lasaiago egin zuen Arrasatearrak Zumarragakoa ziztu bizian jeitsi zen, baina etzen nahikoa izan Alzola harrapatzeko. Eta Larreak goitik berakoa bikain egiten du, azkarra da goiti bera, baina Antzolakoa oraindik ez da egongo 100%. 115 zenbakiarekin hor ikusi dozue Mikel Arriola eta baita Arregi ere, Mikel Arregi, Antzularra hau, eta gona hemen lehenengo emakumezkoa, 39 zenbakidun Dortxalarekin Maider Unanue. Etzetozen urrun, orduan bigarren postuan Miren Bastida, eta haren atzetik pega-pega eginda Irati Larrañaga, eta goitik berakoan hobea izan zen Larrañaga, eta irudiotan dozuen emakumeak aurreratu egin zuen aurretik zijoan Miren Bastida. Berriro ere atzera egingo dugu Irimoko gaina 7 kilometro eta erdiko ibilbidea eginda. Gurea aurrekoen borroka kontatzea dela ahaztu gabe, hauek herri mailako lasterketak direla eta herri mailako atletek ere merezi dutela bai errekonozimendua eta baita protagonismoa ere. Papa. Venga, neskak. Fuerte, fuerte, fuerte. Venga, Ceci, primera. Opa, opa. Halako irudi ederrak utzi dizkigu aurtengo Antzulako 8.000 lasterketak, gozatu dozue Irimoko inguruetako parajeez, etor gaitezen berriro ere lasterketako protagonisten kontakizunera. Horra Inigo Alzola 5. txapela irabasteko puntuan, ordu bat 4 minutu eta 57 segunduko denbora eginda, Arrasatekoa 13. edizio honetan jaun eta jabe. Bigarren ikusiko dugu jarraian Beñat Ibañez 23 segundutara helmugaratu zen Zumarragakoa, horra irudiotan, horra Antzulako plazara gerturatzen, ordu bat 5 minutu eta 18 segunduko eginda. Eta podiumean herrikide bat, podiumean Antzular bat, Aimar Larrea Aranguren, ordu bat 5 minutu eta 29 segundura, 21 segundu atera zizkion Beñat Ibañezek Antzularrari. Laugarren Josu Urrestarazu. Honek ere gutxitan egiten du Antzulan kale, eta 5. 250 zenbakidun Dortxalarekin Xuban Munioz Guren helmugan. Ikusi ditugu 5 onenak gizonezkotan, horra emakumezkotan,
Lasterketa bakarrik egin zuen Maider Unanue Aranburu. Aramako korrikalaria pozarren, ordu bete, 20 minutu eta 50 segundotan geratu zuen erlojua, horrek esangura du 2 minutu baino zertxobait gutxiago ateraziola bigarren sailkatu zen Irati Larrañaga Matxaini. Horra Uzurbilgoa, helmuga zeharkatzen, 69 zenbakidun dortxalarekin, tontorretik hirugarren pasa zen, baina goitik berakoan harrapatu egin zuen irudiotan dozuen Miren Bastida Zabala Azpeitiko korrikalariak, ordu bat 23 minutu eta 10 segundotan geratu zuen erlojua. Horra emakumezkoen podiuma, Maider Unanue, Irati Larrañaga eta Miren Bastida. Eta veteranoen sailkapenari ere ingo diogu errepasoa, emakumezkoekin hasiko gara, Jone Urkizu izan zelako veterano onena, bigarren Barbara Martin, hirugarren Idoia Alzueta eta gizonezko veteranotan Xavier Elkoro izan zen onena, Unai Biain bigarren eta Iñaki Egizabal hirugarren. Iñigo Alzola, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, ongare lasterketa aurretik, favoritoetako bat zeu zinen, eta azkenien, bizkorrena zeu izen zara. Zemuz joan da lasterketia? Ba, oso ondo gisa esan, fuerte urten dou, gero geratu gare Beñat eta Bixok nahiko azkar, eta bueno, nire ritmoa jarri dut horre trenbideko zatixen, eta aurrera joenaz, eta igoerako zatixa fuerte injot, eta goitxi bera ja apur bat kontroletan. Lokatz pila bat zauen, orduen, bueno, minik esartzia esan helburu ondixen egisa esan. Niretako lasterketa honetan jeitxiera hain azkarra eukitxa, importantia da gora alik eta aurreren eltzia, eta baitxa gordete jutia. Segero jeitxieran injarreuki eskero asko munleike. Orduen, bueno, regula uinbide apur bat, ez? Orduete eta gutxi zen arren, orduete denbora luzea da. Kriston giru hain ja, antolakuntzako kidia bolondresak bide gurutzu denetan, animoak emuten jende pila bat, azkenengo repetxuan be jende pila bat, egisa esan gozaba etortia eta urteroko zita horre bat idala uste du bai. Zan duzu, berezixe badala zeuretako be, zeure lehenengo, lasterketia irabazio zauena be, hemengo izen zalako, datorren urtien behin ikusiko zaitxugu. Dana ondo bidien, hemen egotia guztetak jat, eta bai, segurazki hemen egongo gare, bai. Maider Unanue, Aramakua, zorionak lehenengo eta behin. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo aldiz Antzolako 8.000etara zatozena, eta, azkarrena izen zara, ze moduz joan da lasterketa? Ba, egia esan goraka oso gustoa, eta ematen zitena beraka da bildurre. Aber heroiko nintzen edo, baina nahiko ondo jetxi naiz. Arriskutsu zauen bidia doz? Ba, beraka harri batzu bustita zeuden da, baina goraka egia esan naiz eta lokatza egon gustora ju naiz. Garaipenaren bila etorri zara edo ez? Ba, egia esan disfrutatzean etorren da postu bat neuken lagun batekin eta apostu horren gatikan. Zorionak. Eskerrik asko. Beñat, Zumarragatik, ze moduz junda, karreria? Ondo, gustoa. Ja urteroko zita bihurtu da Antzolako karrera hau. Eta ondo, terrenoa ezagutzen hon, banekin lokatzen gozala, eta dena emateatean naiz, eta podiomen sartza lortu dugu. Lehi astua, izan duzue ibilbidean ziar Alzolakin eta Larrakin batera? Bai, hasieran banekin Alzola goraka seitun jungo zala, saia hona izan gondatzen, ezin hon. Eta gero, Aimarrekin karrera guztia indet, eta bukaran ero egin da, eta bigan sartu naiz. Baina bai, podiuma hasieratik nik uste nahiko argi gaudala. Irati Larrañaga, sailkapenian bigarrena, ze moduz joan da lasterketa? Oso gustoa, goraka asko kostatu zait, irimo arte eta irimoko kresteri bat aidena oso gogorra intzait, baina beraka ondo moldatzen naiz, lokatzetan nire fuertea da eta oso gustoa. Herritarren artean asko animatu jate eta bai, oso gustoa beti Antzolan. Aimar Larrea, gaur etxien, eta podiumera behintzat iritsi zara, hirugarren sailkatua, ze moduz joan da lasterketia? Ondo. Neban geixo hau espero, holaxe, banekixen zetotzen aurkarixekin podiuma karuen gozala, Beñat eta Inigo irabaziozte, aurre ikusten eban horrekin burrukan ibiliko nintzala, eta ondo. Zan daue, apendizitetik operau berri, zazela, indala gutxi, horrepe eragingo hauen apur bat, seguru, ez da? Bai, oindala 2 aste hasitzen hau entrenatzen hilabete geldik egon da, baina, gero karreran zierta entrenamentutan nahiko ondo ikusi naiz, orduan,
alde hortatik ez da eskusaik eta guztu egin dut karreria. Antzuolako bizkorrena behintzat, eta hortzen zeure, ez? Behintzat saritxua, ez? Bai, hori da, Antzolan herriko bizkorrena izatea behia asko da, eta gaina hemen herrixan inda hori, guztua. Bueno, miren, sailkapenien hirugarrena, ze moduz joan da, lasterketa? Ondo, bigarren aldilea ateatzen naizena, eta pixket orduan bidea ezautzen nun. Ondo, iratikin ju naiz hortxe, baina banekin beraka azkar aldingo zitela, baina bueno, indakukin guztua. Podiumaren bila etorri zara, edo parte hartzera, beste barik? Podiumen bilez, banekin, horri biliko ginela batzuk, ez nun espero ez da hirugarrena postun bukatzi ez, banekin zeto zen, hasi que indakukin guztua. Lukas, hirugarren aldia da Antzola zatozena, eta irabazi, zorionak. Zelan joan da lasterketa? Ha sido muy dura porque... Oso gogorra izan da. Hasieratik indartsu joaten alegindu naiz. Iaz egin nuen denbora hobetzeko. Bigarren geratu nintzen, eta txapela irabazi ez izanaren arantza neukan. Aurten lortu nahi nuen, eta ahal izan dudan onena eman dut. Quería intentar conseguirla y dar lo mejor que he podido. Nerea, egon gare lasterketa horretik, eta hain bukaeran, irabazin jozu, ze moduz? Oso ondo, nahiko gogorra, baina disfrutauta eta ondo. Beste lasterketia itxeko asmoak bai, datorren urtera begira, edo ondikanez? Ez dut usten jokan luzetxua da eta urte batzuk barru bai. Jone, Antzuolako bizkorrena, ze moduz gunda lasterketia, zorionak lehenengo eta behin? Eskerrik asko. Egiz esan da oso gustora, lehenengo aldiz esan itxen emana, eta ikusitza herri gozua zegoela animatzen, eta egualdiona zegoela horrekin aurrea eta asko disfrutauta. Ibilbidea zauketa zaben beraz? Bai, ezautzen baina egiz esan da behin eukan inda oso ikustiz, eta karreran ziar ikusitu trama batzuk esaten egola. Hemen da, baina ezautzen eman gutxi gora bera eta ondo. Bidian oiarren eta entzuten itxuan herriko danen animuak, eta esan dut, horrekin oia aurrea. Eta gero ja bukaeran sufritzen hemen herriko zatixan, baina eske entzuten itxuzu animuak eta bakarrik zoiat. Xabat eta Mai, zorionak! Eskerrik asko. Zer moduz joan da karreria? Ondo. Ondo entrenatu etorri zarie? Bai. Bueno, Antzuolako bizkorrenak izen zarie, Burgoseko honek egor ibildi, baina zeboipe bai, Bai. Datozen urtietara begira zer? Haundixen etxeko asmoakin ero? Bai. Ondo entrena bier? Bai. Eskoitzatik betorri zari Antzuolara, lehenengo aldixe? Bai, Antzuela bai. Eta zer moduz banda? Ondo, oso vuelta politxa izan da, eguralitxa bai gaur lagundu duzku. Eta, oso gana purtsua dokotzaria, baina, oso politxa. Gente moro bat egon da, leku danetan, eta horre lagunketan da, osea, posi. Datorren urtien be, etorteko asmoa zorduen? Bai, errepikauko. Zer moduz banda? Ondo. Bai, azkenian, emakumea mugimenduan barruan, Mariakin batera, emakume pila bat bildu gara, horretako asko animau gara, eta bakoitza gurekideakin korrika egiten, osak oso posik. Jende pila ikusi do animatzen, bai. Jende pila gure aldeak lagundu dozku, orduan bai. Horre pemuten da binjarrak, ez da? Hori da, eskertzen da. Bueno, zela junda karreria? Ondo, fanda, ondo. Kristone guraldisa egin dau, eta jente mordo bat animetan, eta ondo, fanda. Lokatzo zegoen, bai. Lokatzo asko? Bai, egia esan bai, baina, gustora. Guraldiak behintzat respetatu du. Herriko karreria gaur, zer moduz banda? Ondo, egualdixa belagun izen da, eta egiz esan guztua. Animo aldetik ondo eta... Etxien izatia eta, biriak ezauketia lagunketan dau? Bai, hori bai, azkenian herrixan bertan eta herrikoen animoak asko laguntzen dau. Nire helburu izetan da ondo pasatzia, disfrutatzia, eta hala izen da, zike guztua. Oinatitik Antzuolara, zer moduz banda karreria? Bueno, ondo, goruntza, baina... Gero, berutza, kosta? Beruntza hobeto. Ni bai. Lokotzariakin eta? Azako. Baina, jauzi gara, eta... Jauzi altza holaxe? Bai. Arrastak apur bat? Hori da, patinaje. Bueno, bergarakoak hemen, zer moduz banda, karreria? Ondo, egualdi nahi dau eta gustora. Trenauta etor zarie? Agutxi, baina sufri bindo asko. Elmugaratzia ez da gutxi, eta giro politxa gondala goixen zausti, ez da? Holaxe izen da? Bai, kriston ambientia, eskinan horrek emotio ditxotu. Ondo. Lehenengo aldixe izen da, inozuen aro ez? Bai, lehenengo bai. Datorren urtien behin gozu orduen? Bai, eta geixo entrenako gurengo urterako. Lizarralde aizpak, heldu zari elmugara, hasieran lasterketa horretik egon gare, ze moduz bukatu duzu? Bukatu, ez da lagutxi. Ondo, oso ondo bukatu du. Keja pizkatekin baina oso ondo. Komentatzen ibili gare, emakume asko, aurtengo lasterketan eta hori be posteko albiste, gaurkoan. Bai, benetan baietz postekoa dela. Oso politxa. Bai. Zer moduz ibilbidea?
Lokatzez betia, baina ondo, disfrutatzeko bezala zegoen, igual ditxak ere asko Lagundu da, bai, da, errekan bera jetxiga, porque da naura zegoen, baina ondo, guztua. Etxien jokatuta, Samur. Ya está, bai, txeko sofan bezala. Bai. Dizerdi apurra botata, baina, bueno, gustora, gozatuta, así que posik. Zer zaben ibilbidea? Bueno, zatika lokat desente, bat ez be goruzkoen eta beruzkoen tramo batzutan, baina gisa da goiko partia pixka teknikoa dela asko ibiltzen ez airrandako sikutxo zagoela, así que ondo, esperotako baino beto. Tontorrien jende asko, eta gero beruzkoen dagoen aldapa gora hortan be ikaragarrizko jendia, eta eskertzen da hori ainarra pixkat flojo ez dezadela, gustora, bai, animo asko. Bitxor, antzolakoa, etxeko karreria gaur, zer moduz handa? Ondo, dotore aritu, Waldi harri nozko, eta bueno, bidea dotoria da, paisaje politxak, antolakuntza 10, laguntasuna moten da bene bolondreza beste 10 bat, eta ikusle dani beste 10 handi txalokatzen da laguntzen diguten horre dani. Antzolako 8.000 lasterketia bukatu berri, ze moduz joan da aurtengoa? Kriston irua, balorazio oso ona, jendia oso posik, errepikatzeko goguakin, fenomeno, oso ondo. Guztira 72 parte hartzaile, 80 emakumezkoak. Hori be, txalotzekoa, ez da? Bai, aurtengoan, bai indoa alegin berezisa, pixkat emakumezkoen izen ematia potentziatzen, eta egisa da, izan da, 80 emakumezko, 302 parte hartzaileen barruan, kristona da, porque geratzeza euneko langa hori bertan, da una pasada, gaina igarritzen da, ez dakizu. Zenden ikusten lasterketa, pixkaten mugaratziak eta, ostras, neskapilan, eta hori ondo dago, batez be, ikusten dagoen jendian dako, ez? Nabarmentzeko bai parte hartzaileek izenak debagoien darrak izen diela, asko bintza bai, eta etxekoak be asko, ez da? Bai, etxekoak beste pila bat, azkenian lasterketa hau, etxeko jende asko nahi dau korrika itxia, ez da erreza, egisa da ez dala erreza, nahiz da kilometroz ez izan oso luzia, bai dauka desnibela ondisa, eta herritarrak berrogei inguru, oso ondo dago, eta gero bai, debagoieneko pixkat izan die gehiengua, Oñati, Bergara... Betiko aurpegixak asko. Hori da, veteranos, gaztiak, gero egisa da gaztietan, Burgoseko jendia, eta horrek oso posi dale, eta nik uste Burgoseko horrek urren urtean haundixen egin dira bela. Orduan horrek igual ekarri gozku karrera internazionala izateko modua. Eso es. Eskerrik asko.